Kaixo eta ongi etorri. Gaurkoan zerbait berezia egingo dugu. Adimen artifizialaren kutxa beltz hori irekiko dugu, denok ulertzeko moduan. Eta nola? Denok ezagutzen eta asko maite dugun zerbait erabiliz, Lego piezak. Ziur nago entzun duzula adimen artifizialak mezuak idazten dituela, irudiak sortzen dituela, gauza harrigarriak egiten dituela. Baina nola demontre egiten du? Nola pentsatzen du benetan makina batek? Hemen dator gure azalpen guztiaren muina. Pentsa ezazu adimen artifiziala ume erraldoi bat dela. Ume honek jolasarau batzuk besterik ez ditu, eta bere aurrean Lego piezen mendi amaigabe bat. Simplea dirudi, ezta? Metafora honekin dena ulertuko dugu. Oso ondo, goazen murgiltzera. Lehenik eta behin, zer dira zehazki Lego pieza horiek? Eta zergatik daude zenbakiekin lotuta? Pentsa, adimen artifizialarentzat hitz bakoitza eraikitzeko bloke bat bezalakoa da, besterik ez. Forma jakin bat duena. Berak ez daki zer den txakur bat, baina badaki txakur piezak bere formagatik oso ondo funtzionatzen duela beste pieza batzuekin. Begira Josue adibide honi, oso argia da. Adimen artifizialak ikusten du txakur eta zaunka piezek elkarrekin egoteko joera dutela, puzzle batean bezala. Aldiz, txakur eta teorema, pieza horiek ia inoiz ez dira elkarrekin agertzen. Ikusten, formak lotzen ditu, ez esan nahiak. Eta hau da ulertu beharreko gauzarik garrantzitsuena egian. Ez dago ulermenik, ez dago kontzientziarik, funtzean ereduak topatzea da besterik gabe, baina hori bai eskala erraldoan. Baina, klaro, badago kontu bat. Makineek ez dute hitzekin funtzionatzen, zenbakiekin baizik. Orduan, zer egiten du? Pieza bakoitzari zenbaki eksklusibo bat ematen dio. Biltegi erraldoi batean, kaxa bakoitzari etiketa bat jartzea bezalakoa da, pieza bakoitza berehala aurkitu ahal izateko. Oso ondo, orduan, baditugu piezak eta pieza bakoitzak bere zenbakia du, baina nola ikasten du aur erraldoi honek piezak ekarrekin lotzen? Zein da bere sekretua? Imaginatu pieza bakoitzak barru-barruan fitza sekretu moduko bat daramala. Txartel horrek ez du esaten zer den pieza hori, ez, baizik eta zeintzuk diren bere lagunik onenak. Hau da, zein beste piezekin lotzen den gehienetan eta zein testu ingurutan. Eta nola ikasten du? Prozesua funtzean oso simplea da, baina hori bai, izugarri errepikakorra. Lehenengo esaldi bat asmatzen saiatzen da, gero normalean utz egiten du, orduan zuzenketa txiki bat jasotzen du, eta informazio horrekin bere pieza guztien profil sekretuak apur bat doitzen ditu. Doitzuntza niminioa da, baina milioika aldiz errepikatuta, emaitza harrigarria da. Eta milioika aldiz esaten dudanean ez naiz batere exageratzen ari, interneteko testu kopuru zoragarri bat prozesatzen du, etengabe saiatuz utz eginez eta doitzuz hitzen arteko lotura eredu guztiak perfekzionatu arte. Kontua da, eta hau oso garrantzitsua da, ez dituela esaldiak memorizatzen liburu bat bezala. Ez, helburua askoz sakonagoa da, piezen arteko arau ezkutuak ikastea, patroiak, harremanak, nolabait esatearren, hizkuntzaren gramatika ikuserna ikasten bu. Oso ondo. Baina, arau hauek nondik datoz? Nork sartzen ditu? Hemen sartzen da askotan entzuten dugun hitz hori. Algoritmoa. Algoritmo hitzak teknikaia birudi, baina ez da batere horrela. Pentsa ezazue argibide eskuliburu bat dela besterik gabe. Aur erraldoiari Legoekin nola jokatu behar duen esaten dioten arau argi eta simpleak dira. Eta zer dio eskuliburu horrek? Gauza oso simpleak. 1. Hartu esaldia eta zatitu piezatan. 2. Begiratu pieza horien profil sekretuei. 3. Kalkulatu zein den hurrengo pieza logikoena. 4. Utz egin baduzu, doitu pixka bat profilak. Eta 5, eta garrantzitsuena, errepikatu. Milioika aldiz. Ikusten duzue, ez dago magiarik, prozesu mekaniko bat da. Orain arte, nola ikasten duen ikusi dugu. Orain, goazen ikustera nola erabiltzen duen ezagutza hori guztia guri erantzun bat emateko. Gauza bat argi izan behar dugu. Ez du esaldi oso bat pentsatzen eta gero idazten. Ez, horixe. Lego eraikuntza bat bezalakoa da.
pieza bat jartzen du eta orduan galdetzen du. Eta orain, zein da oraingo pieza honena? Adibide praktiko bat ikusiko dugu argi eta garbi gera dadin. Zuk idazten badiozu zeruaren kolorea, zer egiten du zehazki adimen artifizialak une horretan? Zeruaren kolorea jasotzen duenean bere datu base erraldoi horretan bilatzen hasten da. Eta funtsean galdera hau egiten dio bere buruari. Estatistikoki, zein da hauen ondoren agertzeko aukera gehien duen pieza. Eta erantzuna, kasu honetan oso argia da, urdina. Beraz, pieza hori jartzen du. Eta prozesua berriro hasten da hurrengo hitza aukeratzeko. Orain goazen agian azpalpen honen zatirik garrantzitsuenera. Zein da azken finean adimen artifizial baten eta gure garrunaren arteko desberdintasun nagusia? Aldea izugarria da. Adimen artifizialak zerua eta urdina lotuta daudela badaki, baina datuengatik. Matematika hutsa da berentzat. Guk aldiz, guk zerua ikusi egin dugu. Egun eguzkitzu baten sensazioa ezagutzen dugu. Oroitzapenak ditugu zeruaren azpian. Gure ezagutza esperientzian oinarritzen da. Berea datuetan bakarrik. Analogia hau nire ustez perfektua da. Pentsa haur batengan, itsasoari buruzko liburu guztiak irakurri dituena. Badaki gazia dela, urdina, olatuak dituela, baina ez daki zer den ura sentitzea edo olatuen soinua entzutea. Falta zaiona benetako esperientzia da. Beraz, Lego piezen bidaia honen ostean, zein da etxera eraman beharreko ideia nagusia? Zeltaz gogoratu behar gara? Bada laburbilduz, gogoratu ideia simple baina boteretsu honekin. Ikusten dugun magia ez da kontzientzia, ez da ulermena ere. Ereduak antzemateko gaitasun matematiko ikaragarri bat da, milioika adibiderekin entrenatua. Hitzak lotzen ditu, ez ideiak. Eta hori ulertzeak benetan dena aldatzen du.